hor ditugu lasterketako irudiak, seguruenik Fermin Aramendi, gure lankidea, hor izango dugu aurreko tropelero talde txiki horrekin. Ez da horrela, Fermin? Lasterketa buruan gara bai, eta, bueno, ikustu zakezenez, lau gizon besterik ez dira gelditu lasterketa buruanetan, Urkiola igotzen hasi direnean, Urkiolako mendate honen gogortasunak, amairukoa, laukoan utzi du, eta hemen Andy Hansten, Stephen Hodge, Jesus Montoya, eta Johan Bruinel dira, gainerako guztiak atzean gelditu dira, pixka bat atzerago dator. Bera bakarrik Aitor Gamendia, eta jadanik besteak guztiz sakabanoturik. Beraz, Urkiolarako lehen igoera honetan, Andy Hansten oso errezboa, Jesus Montoya bere gurpilaritzatzea, arazoak australiarrak ditu Stephen Hodgek, nahi du nola edo ala lasterketa buruan honetan jarraitu, eta orain azken kilometro honetan baita ere problema geixiagorekin ikusten ari gara Johan Bruinel. Beraz, lau gizon, oraindik ere 70 kilometro baino gehiago hemen Urkiolan elmugaratzeko falta diren kilometroak, beroa errepidean, batea izerik ez da, bero sargoria, eta esan behar ditugu, bueno, gu Durangotik pasatzean, atzeko taldearekin pasatu garain zuzen ere bai baikenekien batzuk etxerako bidea hartuko zutela, dena den esan behar ditugu, favoritorik nagusienak, gizonik nagusienak behin-behin, oraindik perotu jan direla, loto taldea, erdia baino gehiago, hortze erretiratu da, eta baita ere, tonton tapiz taldeko txirindulari batzu, paterrinakoa, dikteke, ratzo Donostia klasikan aldegin debilitzen gizona erretiratu da, horrekin batea beste zenbaitu bai, baina esan bezala, Gianni Buño, Marino Lejarretan, Miguel Indurain eta gainerakoak, gizonik nagusienak hemen dira. Eskerrik asko, Fermin Aramendi, eta hemen dugu gurekin Jesus Aramarri, arratzaldeon, Jesus. Kaixo, arratzaldeon. Zer nola ikusten duzuk lasterketa, laukote honek posible da ditu, hola jarraitzeko eta elmugaratzeko, ala oraindik asko falta da? Bueno, momentuz diferentzia handia da, ez? Eta beste edizio batutan gertatu izan da, ba, puerta honetara ailegatu, ez? Lehenko pasaran diferentzia honekin eta gero, ba, beraiek ba, ailegatzea, ez? Aurrean dikustenak, ba, ez dira edo zein, ez, ba, bai Hansten, Montoya eta Bruinel, ez, Montoya, hoge pixka egitxeago, ba, guztiek eskaldadera dira, ez, eta dena den, ba, ikus egin behar, ba, gainean ze diferentza luzten duten, ez, baina hemen Urkiola gainean, ba, hor beko diferentzia mantentzen badute, ba, bost edo zein minutuko hori, ba, ez dakit, ba, nire bitzait, ba, hortikan elmugara duten terrenoa, ba, beraien aldekoa dela. Badirudi Hansten ari dela gainetik erritmoa markatzen eta orain Montoya bakarrik jarraitzen diola. Horrek zer esan nahi du, bi txirrindulari hauek gora horrela iritsi eskero gero akordioa izango dela bien artean, ala? Bueno, zeak badaki Hanstenek hemen irabaztea zer dan, ez? Eta dena den, ba, berak berri hori ba, gaur atento onda, ez? Basakien, ez? Karrera honetan beti olako korte bat gertatzen dela, ez? Berak korte horren atento egon dago sartu egin da, ez, eta, bueno, bera pentsatzenik, ba, karrera irabaztea jongo dela, ez, noski, ba, Montoyak, ba, galditzetan terrenoan, ba, laguntza guztia emango dio, ez, baina, bentajak, ba, hola momentu honetan ikusita, ba, Hansten berantza da izan litezke. Hor dugu tropelaren irudi bat, tropel txikia, hasieran larobi gizon izan badira ere, orain badirudi askoz ere gutxiago ari direla ona gorantza, eta horre gizon indartsuena daude, baina izango dute aukerarik horrekokin bat egiteko? Nahiko zail da, ez? Ikusi merko da, hemen gainean, ba, ze diferentzikin pasatzen dian, ez? Dana, ba, horren gora bera gongo da, ez? Ikusten badute, ba, diferentzia, ba, desente jatxi dala aurreko lakotu horrekin, ez? Ba, behar bada, intentako dute, ba, aurreko agarrapatza, ez? Baina, diferentzia hori, handia baldin bada, ba, beste gehiotan gertatu da, ez? Hemen urtelako igora honetan, ez? Eta ez dut intentatuko aurreako garrapatza. Harrigarria da, 10. kilometrorako alde egitea lasterketako gizon garrantzitsuenak eta badirudi ondo aterako zaiola, edo behintzat bide hortatik doa Hanstenen alegin hori. Hansten eta Montoya ditugu lasterketa buru. Montoya nahiko gizon ona da, hola igotzen, eta badirudi zera, Hansteni ez diola oraindik inungo erreleborik ematen, hori zer dalata? Ez, betik angora, ba, Laurak ies egin denetik, ba, ikusi dugu, ba, Hansten berak jarri duela ritmoa, ez, eta bai Bruinel eta bai Hodge, ba, bueno, biak atzera gelditu dira, ez, eta, bueno, Montoyak, ba,
iruditza da pentsako zuela ba Hansti nahiko indartzu dijoala ez eta momentuz ba beraintzeko aukerarik onena ba indarrak pixka bat gorde ez bigarren igoera horretako ez eta Hanstin ba bera oso indartzu dagoenez ba berari utzi ba momentuz igoera mintzat desgaste egiten gero llanoan ba lagunduko dio berak eta Hanstin, bai, ez segitu. Kilometro erdi bat, falta zaio pikoteari gaina harrapatzeko, Hanstin eta Jesus Montoya beti Amerikarra aurrean jarrita igoera ritmoa markatzen. 300 metrotara, Johan Brunel eta Stephen Hodge, beraz, nik uste dut, beherakoan berriro ere elkarte ingo dutera laukizun hauek, baina Amerikarra ari da igoera guztia egiten, eta dudari gabe azken bi urteetan hemen protagonista nagusia izan den Andy Hansen, dugu gaur ere protagonista Andy Hansen, eta esan bezala nahiko lanak ditu Jesus Montoyak, berarekin jarraitzeko oso errezari da igozen Motorola taldeko bizona, eta tartea mantentzen ari da bi hauek. Eta hoen gandik ertuen diren biak, hau da Stephen Hodge eta Johan Brunel, 300 metrotara. Horrela doa beraz, lasterketa, bi gizon horiek lasterketa buru, esan bezala Hamstein eta Montoya, eta pixka bat atzerago Stephen Hodge eta Brunel. Tropeleko beste gizon indartxu guztiak atzerago ikusi ditugu, hemen Urkiolara igoera honetan. Eta egia esan, izugarria zenbat jende bildudan gaur hemen, ez? Bai, urtero eta urtero, hemen Bizkaian, ba, behiru dira, ikeragarrizko afizio dagoela, ez? Eta jende pila juntatzen da, ez? Lastima izaten da, askotan, ba, figura askok eta askok irtetzen dute, ez? Baina txerrendularintzat, ba, egun oso aproposa ez da korritzeko, ez? Batiz bat, ba, atzo klasikak korritu zutelako, ez? Beste batzu berriz da biak bihar ba Galizin korritzen hasiko dira ez eta horregatik ba jendearentza ba jende asko horreziatzen dela ba hoize pixka bat txarra. Bai, baina ona datorren bueno, ikustera doan jendeak azken batez eskertzen duena da ba gizon nauen esfortzua ez eta ikusirik gainetik ba tropeleko gizon garrantzitunetariko bat direla ba postu egiten da. Bai, hori da. Hemengo afizioak ba, beti horren bila doa, ez? Ez da, kanpoko afizioa bezala ez da, oso kritikoa, ez? Eta asko eta asko konformatzen dira, ba, bueno, bere figurak ikusi ez, eta albaldin bada, ba, noski, ba, karrera politia baldin bada, ba, orain dikan, ba, beto. Eta Fermin Aramendi, ba, dugu beste datu berririk, zeintu datu zatzetik, ala berdin jarraitzen du lasterketak. Bueno, momentu zezin ez pasai hemen errepidan gelitzea, jende ikaragarri dago eta lasterketa buran diren bigi zona hauekin, egingo dugu rentxe Urkiola gaineko pasaera, Andy Hansen, Jesus Montoya, 300 metrotara, hortze eta raite, Stephen Hodge eta Johan Brunelek, eta orain guzbai gelditu behar dugula, zetik gauzan nola diren, ikus dezagun. Beraz, pasadira, gainetik lasterketa buru diren bi txirrendulariak Handiu Hamstein eta Jesus Montoya eta hor ditugu beraien atzetik ari direnak Hodge eta Brunel. Ikusi behar zenbat denborara pasako den gero tropela. Une honetan helduko da Miguel Indurain gora Urkiolako gain honetara eta ikusi behar tropela nun datorren, tropeli baldin bada behintzat. Hor dator Marino Lejarreta, berarekin Jani Buño. Egia esan apurtu eginda guztiz hemen iguera honetan eta saila izango da beraz berriz ere txirrendulariak batzea hemendik eta berantza, ez? Bai, hori da, ez? 5 minutu pasako diferentzia dago, aurreko talde horretik ba, atzeko talde honeta, ez? Atzeko taldean bi banesto dira, baina dena den ba, diferentzia hori nahiko handi xamarra iruditzen eri ba, aurrean harrapatzeko aukera egitzeko. Erreferentzia berre bat dugu Osandio sarreran, lasterketa buruan Andy Hansen eta Jesus Montoya eta 35 segundotara pasadira gugu geldirik gauden puntu honetatik Johan Brunel eta Stephen Hodge. Orantxe, Aitor Garmendia 46 segundotara. Eta geroxeago pasabarko dute hortik Santa Romita, Pacheco eta Stephen Rochek.
Oita mago segundu eta berroita amasei. Akordiorik balego Brunel eta Josen artean oraindik aurrekoekin batzeko aukera handiak, ez? Bai, normalna izango da aurreko lau hauek behintzat ba, elkarrekin elkartza, ez? Gero normalna izango litzeke baita, ba, bueno, jake gozke aurra aurre handi joan, ba, berak karrera irabazteko aukera gitxi ditu, ez? Eta berak reloak ematea, ba, bueno, nahiko zaila izango da, ez? Berak ba, talde horretan ba, eseginik du karrera irabazteko. Berak nagusia Marino atzean dauka, baina 6 minutura ator. Bai, eta 6 minutura etorrita Marino atzean, ia ezinezkoa iruditzen zaigu aurrekoekin bat egiterik, ez dago kilometro gehiegirik, nahiz eta berriz ere Urkiola igon behar aurrean doazen bi gizon horiek, irudietan dituzuen bi gizon horiek oso indartsu ari dira, eta aldapetan txirrendulari onak direla behin eta berriro probatu izan dute. Andrew Hamstinek badaki zer den hemen irabaztea, azken bi urte hauetan berak irabazi baitu, eta Jesus Montoyek ere alako lasterketetan, egun bakarreko lasterketetan zera lan pikaina egin izan du askotan, eta gorantza ba, ondo doan gizona da. Beraz, badirudi bien arteko akordioa dagoela, eta horrela jarraitu ezkero ba, bi gizona buen artean erabakiko da. Nok irabazten duen gaur hemen Urkiolako santutegian. Atzetik gogoratu datozela Brunel eta Jos, Gerosiego Aitor Garmendia, eta Santa Romita, Patxeko eta Estizan Roch nahiko atzeratuta doaz, eta atzerago oraindik ba, favorito, beste favorito guztiak, gainontzeko favoritoak. Baina ikus ezagun nola konpontzen diren atzeko gizon hauek, elkarren artean ondo konponduko balira, maila honetako gizonak direla kontutan izanik, maila ondiko gizonak direla kontutan izanik, nik uste oraindik posibilita txoren bat badutela, baina ikus egin beharko da horretarako elkarren artean nola konpontzen diren. Horrela da, esan bezala hor doazen gizonak de muinik dugu, Marino Lejarreta, Indurain Buño eta hor irudietan duzuen Periko Delgado. Beraz, post gizon hauetatik Marino, Indurain Buño eta Delgado fuertenetarikoak, baina alata guztiz ere, 6 minutu behar bada denbora gehiegi izango da, ezta? Bai, diferentzia handi xamarra da, ez? Baina, bueno, kontan hartu behar baita, bueno, Zerbinek izan duena, ba, atzoko gizuna, bak, ez dela erosein, ez? Baina, diferentzia hori asko denez, ba, nahiko zaila izango dute, ez? Eta hor aurrean, ba, bueno, Patxeko baita ere, ba, juntatu liteke baukin, ez? Hor aurrean berak, ez duan ezer egiten ez, da behar bada, ba, atzean ba, bai Indurain eta bai Periko hor dihoazten ez, ba, behar bada ba, hor lan egiteko ba, hoien zai egon liteke. Hor dugu ba, Andrew Hamstin, bain eta berriro. Erne Andoni, orain bai, orain ze pixka bat argitu da, mendate honen jaitsierako errepidea, 300 metrotako ikuskune bat badugu, eta aurrean txirrindulari bat ikusten ari gara, nik uste Santa Romita eta Steven Rose izan daitezkela, baina hori konfirmatuko dugu. Eskarrik asko ba, Fermin, eta badirudi beraz atzeko talde horrek aurrekoak irensten doala, eta horrela jarraitu ezkero bat egingo duela Hamstin eta Montoya egin, ez? Bai, hori da, ez? Atzekoa oso indartzu datoz, ez? Oraindik dena den, ba, diferentzi, haunde xamar egon litezke aurreko bi hauekin, ez? Baina dena den, ba, atzeko talde honek, ez? Ba, Indurainen talde honek, Rotxe eta Santa Romita eta aurrean atrapatzitun guztia, ba, bueno, iristen jungo da, ez? Dimatik pasatu dira oraintxe bertan atzeko... Oraintxe bertan pasatu dira bai, Andoni, Dimatik, eta erreferentziak orain bai, 4 minutu eta 5 segundutara, 6-kote hau, Miguel Indurain, Patxeko, Buño, Marino Lejarreta, Eladio Onbite, eta Pedro Delgado, eta hauek oraintxe, harrapatuko dituzte, Rotxe eta Geitore italdeko Santa Romita, langile on bat izan daiteke Jani Buñoren aspirazioentzat bere taldekidea.
diferentzia ba nabarmen ari da jaisten, ez? Eta atzeko taldeak ba gerute urreago ba aurrekoak garrapatzeko. Dena den ba orain begiratuz ba nola haien diferentzia jaisten ba eta diruitzen ba urkula igotzen hasi baino leno harrapatuko dituzten ikan, ez? Eta behin igotzen hasita bueno, ikusi egin behar ba zenbatenako nekea daramaten aurreko bi hauek. Beraz, esan dezakegu gaurkoan txirrindulari gutxi geratzen dela lasterketan, baina geratzen direnak duten guztia ematen ari direla. Bai, hori da, ez? Hemen galditzen txirrindulari, ba, eta hemen dikan bukaeraino ba, karrera poli bat ikusteko aukera emango digute, ez? Eta beste guztia beharrez, ba, bueno, pixka ba normala da, ez? Ba, jendea igual zerbait komentatuko du, ba, karrera ba, beti jende gitxi bukatzen duela, ez? Baina lehen aipatu dugun bezala, ba, atzo beste karrera ba, korritu zen, bihar beste karrera bat korrituko da, ez? Galiziko itzulia, ez? Eta orain arte ba gaurko honetan, ba bueno, jendeak ez baldin modu ikusten baita ere, ba bakoitzak betlana egiten du, ez? Minutu bat eta 11 segundutako aldea, beraz gero eta gutxiago eta horrela jarraitzen badute, bi hauek ez dira ez ezta mainarira iritsiko alde eginda. Bueno, behar bada mainarira ba ailegatu gira, ez? Ba ies eginda, ez? Baina dena den ba oso nekatuta ailegatu gira, ez? Eta urkiolak duen behar bada ba gorreneko pusketa bat ba hasierako kilometro bat hori du, ez? Erdialdean pixka suabeago da, ez? 14 segundutako aldea adierazten digute gure lankideek eta beraz bat egingo dute justu Durangon sartzerakoan. Bai, eta esan behar dizuegu, talde honetan lan asko egin ondoren, ja ez dela Fernando Pacheco Banesto taldeko gizona, gelditu eginda, eta beraz Banesto orain hiru gizonekin da, Miguel Indurain, Pedro Delgado, eta Aitor Garmendia, eta 11 taldea eta Gatorade taldea, biak bine gizonekin. 11ek Stephen Gotch eta Marino Lejarreta, eta, bueno, Amaia taldeak ere bi gizon ditu, Ambit eta Montoya ere hor baitira. Ondo ez toana, problema desente duena Stephen Roche da, behin eta berri zuti jarri hankak nola edo ala luzatu nahian ez duagustura, negatuta doa irlandarra. Ikusi behar, beraz hemen Durangotik pasatzerakoan zenbat gizon geratzen diren gorantza egin gabe eta hemen dago, lasterketa nok irabaziko duen oin, nor izango den, ez da bat ere errasa izango, baina nortzuren artean izango den lehia bai, ez, Jesus? Bai hori da, ez. Garbi dago, ba, hasieran zauden favorito guztiak hor daula taltean sartuta, ez. Ino ez da falta, ez. Eta noski, normala izango litzeka, ba, Delgado... Iñaki Gaston gelditzera doa, ez du lasteketan jarraituko. Beraz, Iñaki Gastonek antza bere lana egindu, edo ezin izan du hauen erritmoa mantendu. Eta bai, sufritu baino hobe, ba, erabaki du bertan geratzea, ez? Bai, beraz hartu da lehengo iesaldian, ez, eta behar da atzoko nekea eta hor neko guztiak ba akumulatuko zituen, da berak behetaldeko bera bakarra zehon aurrean, ez da ondo ikusiko azkeneko igoera honi begira, eta bueno, pixka ba normala baita ere ba erretiratzea. Bai, bertan bera ustea. Hor dugu beraz, Stephen Hodge eta Ambite. Salto egin dute tropeletik eta lasterketa buru ditugu. Tropela edo talde txiki hori, ez dakit nik tropela den ala ezten, gertu dute. Eta ikusi behar zer gertatzen den gorantza ekindakoan. Baina segurazki harrapatu ingo dituzte hauek, ez? Urkiolarantza igotzen hasi bezain azkar harrapatu ingo dituzte bi gizon horiek. Une batetik bestera doa astera igoera hori eta zelan doa tropeleko jendea. 6 kilometro elmugarako mainari pasadugu, jadanik lasterketa buruan diren bi gizonak, Stephen Hodge eta Eliedio Ambite, sartu dira aldapan, erne, jani buño uste dut, gelditzera doala, ikus dezagun, gelditzera doan edo ez, metro batzuren atzerapena dara baune honetan, Santarromita ere eskuinaldean gelditu da, ikusteko ja buño zer egiteko asmoa duen, buño orain txeba bere ondora, ikus dezagun, Santarromita bai, bera gelditu da, buño gorantza doa, Aitor Garmendiak ere, lan dezente egin ondoren, normala den bezala, gelditzea
beste remediorik ez izango, Andy Hansen ere atzean dugu eta Rotxe ere bai. Eta buelta hartu duena Miguel Indurain. Beraz, Miguel Indurainek lasterketa utzi du. Atzean gogoratu, Puño Hansen, Rotxe, Aitor Garmendia eta Santano Mita, beste gaurrean darraite. Gorantza hasi denean, beraz, hainbat txirrindularik ja utzi beharrean. Miguel Indurain para bajo, caído para bajo. Utzi beharrean aurkitu dira. Eta aurretik, oraindik beraz, Josh eta Ambite. Atzetik, zelandoa lasterketa? Atzean, talde txikia oraindik, bueno, ez da utzi. Atzean, Andy Hansen eta Jani Buñokiak elkarrekin datoz. Jadanik, ba, 200 metrotako tartea eginda. Eta atzerago geratu da, Stephen Rotxe. Jadanik guere lasterketa buruan gara. Goratu, 6 gizon aurrean, Amaia taldeko bi, Ambite eta Jesus Montoya. 11 taldeak biditu Stephen Hodge eta Marino Lejarreta. Banestok bakarra utzidu aurrean, gaurko eta honetako gizonik nagusina izan ziteken Pedro Delgado. Eta loto taldeak Johan Brunel, 6 gizon, Urkiolako aldapako gora betan sartuta. Stephen Hodgek bere lana bukatuzat eman du. Bikaina Australiaren lana azken urte eta Marino Lejarreta izan duen taldikediarik finenetako bat izan da, eta berarekin batera gelditu da baita ere Amaia taldeko Elario Ambite. Lau gizon dira aurrean, Brunel, Pedro Delgado, Jesus Montoya eta Marino Lejarreta. Berrizkoa aurrean jarrita atzera begira, ikur dezagun ze gertatzen den. Jadanik tarteak haundiak dira, eta esan bezala eliminazio sistema zari da momentuz erabakitzen Urkiolako edizio berri hau. Horri irudietan dugu Ambite eta Josh atzerago geratu da. Beraz, aurretik lau gizon, Montoya, Marino, Lejarreta, Pedro Delgado eta Brunel, eta lau gizon hauen artean erabakiko da seguruenik gaur hemengo irabazlea nor den. Marino Lejarreta erritmo bizia ezarriz talde txiki horretan, baina beste hirurek ondo erantzuten diote. Ordoa ba, lasterketa burua, behin eta berriro Marino Lejarreta erritmoa ezarriz, atzera begira, ea zer gertatzen den, ea nork duen indar nahikorik horrela jarraitzeko, ikusi du Brunel geratu dela, baina jotake ari da erritmo bizi horrekin. Montoya ordoa ez tutalarri dirudi, ez dakit. Bai hori da, Montoya zaniteke bakarrea oso handia egiten nahi dela, ez? Lehen hori dituen kilometro guztiak hori ez egin da, ez, ba, horaino aurrean ikustea hiru gizonarekin, ba, asko zan nahi du, ez. Hor dugu Jani Buño, badirudi asko zere motelago doala. Ba, motelago ere bai, baina, bueno, berak beti igotzeko, ba, beti multiplikazio txikia ba, eukitzen du, ez, baina dena dena, ba, bueno, ematen du, ba, nahiko diferentzi galdu dela momentu honetan. Badirudi Periko Delgado, nik ez dakit, problemaren bat duen, ala bere taktikatan, oraindik kilometro batzu falta dira, kilometro gogorrenak agian, eta hor iotak, Marino, ari da, ez dakit. Bai hori da, Delgado bera, bueno, Fermin esan duen bezala, ba, oraintxe galtzen dintu metro batzuk, oraintxe rekuperatzen du, eta bera nola di joan, ba ez dako ginok, ez? Baina, hola behiratza, ba, pixka bat, nahiko ikutitu di joala, ba, ba ikusten zaio, eh? Baina Erne, badoa Delgado eskuinaletik, Marino geztu erantzuterik izango ikustezagun. Horrela bai, Marino erantzute erabaki du. Baina nahiko zail izango du, hori da bia da hori, jaun andreok, Periko Delgadok daramana. Marino Lejarretak momentu batean bai intentatu du, baina bere ritmoan igotzeko erabaki hartu du. Montoya doa orain, Marinori aurre hartzera ikustezagun. Haue nahiko justu baitu Amaia taldeko gizona. Eta Pedro Delgado bera bakarrik lasterketa buruan. Pedro Delgado beraz lasterketa buru, eta atzetik Marino Lejarreta eta Montoya datoz. Delgadok gogorrekin dio gorantza, eta seguruenik berau izango dugu irabazle. Bai hori da, ez? Esate gendu, ba, behar nola zegoen ikusi behar zegoela, ez? Orain atakatu du eta behiratze beste egiztago nola joan, ez? Oso indartzu joala, ez? Eta Marino Gleno egin duen lan guztia, ba, bueno, Periko zelako txerendurari listo batek, ba, bueno, aprobetsatzen jakindu, ez?
Eunda berroita mar metro, jadan igualitu alde, periko. Eta atzetik ze gertatzen ari da, Fermin? Bueno, ba, Marino Lezarreta dator, lehen bezala xe, Montoya, momentu batean, aurre hartzeko asmo hartu du, baina ezin zuen, eta gainera, gelditzen ari da. Montoya orain gelditzen ari da, Marino Lezarreta pera bakarrik, kolpeti gainera gelditu da Montoya, pedalari eman ezinik, hor darrain nola edo ala, bizikleta gainean gorputza balantzatuz, batera eta bestera, eta Marino Lezarreta pera bakarrik gelditu da, pera, lasterketa guran Pedro Delgado, Eunda perrogeita mar, perreun metretako tartea dago orantxe berta, Marino Lejarreta Pedro Delgado ikustezake gainera dagoen Tokio honetatik, eta hortxe darrai. Pedro Delgado beraz, lasterketa buru, Marino Lejarreta atzetik, bigarren postuan, eta Montoya geratu eginda. Beraz, lasterketa horrela doa guztiz apurtuta dator, eta esan bezala Pedro Delgado ke erasoari ekin dio, Marino Lejarretak ezin izan dio une hortan erantzun, eta beraz Pedro Delgadok 150 metroko aldea du, eta atzetik dator Marino Lejarreta bigarren postuan. Marino Lejarretan ez du hain gaizki, eta gainera diferentzia ez da hunditzen ari, momentuz behintzat, mantentzen ari da Marino Lejarreta, begiztan tarteka izkuz dezake, Segoviako txirrindularia erritmo politian ari da igotzen, Marino Lejarreta, eta hemen edo zer gauza gertaliteke, orain txeberta Marino Lejarretak begibistan darama Pedro Delgado, 140 metro besterik ez daude Marino Lejarreta, eta Pedro Delgado eren artean, Jesús Montoya pixkanaka, geroz eta atzerago. Pedro Delgado beraz, lasterketa buru, eta Marino Lejarreta pixka bat atzerago dator, bigarren postuan, jendearen txalo eta animoen artean. Lasterketa beraz, horrela doa, Pedro Delgadori etzaioia gehiagirik falta, ona elmugara iristeko, atzetik Marino Lejarreta dugu, bigarren postuan, eta atzerago, banaka-banaka, ba, lentxoago, tropelean joan diren txirrendulari guzti dugu. Horantze, Manolo Saiz, inguratu zaio Marino Lejarretari, ura botaio, buruzik bera ur, zaparra da ikaragarria, eta benga animoak ematen ari zaio berrizko gizonari. Horantze, txakur zuen Marino Lejarreta, lasterketa burua, inolaz ere ezin dezake ikusi, dena jende fisita baitago, eta hau da, Jaun Andreok, hau da, Marino Lejarreta, ikus dezagun, pasatzeko bideri dugun, bide egintara dago, eta jende etengabe animatzen Marino Lejarreta. Azken kilometroan sartu da, ja, Pedro Delgado, ikusi behar zer nolako abantaila atera dion Marino Lejarretari. Pedro Delgado oso indartsu ikusten dugu, eta ez dakigu nola datorren Marino Lejarreta. Orantxe, pankarta beti pasako da, gu kronometro martxan jarri dugu Marino Lejarreta. Ikaragarria da egiten ari dena, egia esan hainbeste jenderen artean, hainbeste oitu eta karratxeren artean, ez da gutxiagotarako. Hogeita zazpi segundutara pasada, kilometro bat iragazten den pankarta beti, Marino Lejarreta. Pedro Delgado beraz, lasterketa buru eta 27 segundutara Marino Lejarreta. Pedro Delgadok bere eskuetan du aurtengo irtiolara igoerako saria, eta Marino Lejarretak bigarren postuarekin konformatu beharko du. Marino Lejarretak eta hemen bildutako zaletu guztiak, noski. Bai, hori da, ez? Zaila, ez du izango irabazta Marina, baina dena den, ba, berak egin duen karrera, ba, bai pagarria da, ez? Kontrario bezala periko egita. Une batetik bestera helduko da ona. Helduko da ona Pedro Delgado. Hor irudietan duzue. Eta esan bezala atzerago dator Marino Lejarreta. Fermin Aramendi, nuntzoaz? 6 segundu, Pedro Delgado eta Marino Lejarretaren artean, Marino Peña eta berriz atzera begira doa, baina atzera ez dago inolako arriskurik, inolze ez da egeri, Marino Lejarretaren da antoki honetatik, eta esan bezala, jadani karaipena, Pedro Delgado ez da izango da, inolako zalantzari gabe, dena den, Marino Lejarreta egiten ari den lasterketa ikusgarria da. Horrela da bai, hor dugu Marino Lejarreta, jendearen animoak eta txaloak jasotzen, eta une batetik bestera hemen elmugan izango dugu Pedro Delgado segoviarra. Pedro Delgado, que banesto taldeak egindako lan ikaragarri horren frutua lortuko du,
Eta hor irudietan duzue Marino Lejarreta. Marino Lejarretak bigarren postuarekin konformatu beharra izango du. Esan behar da, merito ondia duela gaur Pedro Delgado hemen egin duen lasterketa. Oso kontutan izanik zer lanak egin zituen, nolako lasterketa maiera egin zuen. Gaur hemen urtsuelako digunanetan egin duena, bene menetan da, txalogarria eta merito ondiko. Marino Lejarreta jadanik, haure azken metrotan, bosteun metro falta zezkion mugarako. Eta behin eta berriz, jan bezala, zera begira doa berrizkoa. Hor dator Pedro Delgado, azken 200 metrotan sartua dugu. Eta berarentzat izango da inolako zalantzarik gabe aurtengo Urkiolarako igoera. Pedro Delgado izango dugu irabazlea. Atzo ez zuen Donostian irabasterik izan eta gaur hemen Urkiolan berak lortuko du garaipena. Pedro Delgadori azken metroak falta zaizkio. Eta jendaren txaloen artean Banesto taldeko Pedro Delgado elmugaratzera doa. Pedro Delgado eskuak luzatzeko aukera ere badu eta une honetan bertan elmugaratu da. Atzetik gogoratu Marino Lejarreta datorrela. Ez da ikaragarri bat gertatu Juan Andreok zorionez Persona baletera da Marino Lejarretaren ondora eta motoa gankaz hona botatu eta azketiz etorren kotxeak ez du zapaldu, baina milagros ez du zapaldu. Hori da, alako tokietan izaten da arriskua, hor dugu Marino Lejarreta, jendearen txaloen artean elmugaratzera doanean eta badirudi berak irabazi duela jasotzen dituen txalo kopuruengatik behinipe. Marino Lejarreta helduko da beraz bigarren 49 segundutara. 49 segundutara beraz Marino Lejarreta bigarren. Ikusi behar nor datorren atzetik. Hirugarren postua norentzat den. Hor dugu badirudi Montoya bera dela. Montoyak azkenean lasterketa bikaina burtuko du. Gogoratu 9. kilometroan alde egin duela eta hemen 3. postua lortuko duela minutu bat eta 17 segundutara. Sí, bueno, la verdad es que a ver, si estaba rodando muy rápido para coger los escapados y yo no sabía cómo iban el resto de los compañeros. Digo compañeros no de mi equipo, sino de los otros equipos y bueno, los primeros kilómetros de ascensión de Urkiola no quería poner un ritmo fuerte, quería ver cómo estaba la gente y bueno, pues se puso a tirar ahí Marino a un ritmo. Vi que la gente iba muy madura porque enseguida nos quedamos 4 corredores y bueno, entonces vi que las posibilidades de ganar la etapa eran muy importantes y bueno, pues luego al final era tampoco jugárselo todo el sprint y hacer un ataque de lejos a ver cómo respondía y bueno, la verdad es que lo tuve fácil por el momento que salí, pues tanto Montoya como Marino se mantuvieron en un ritmo, yo creo que se vigilaron un poco y luego ya a lo mejor fue demasiado tarde para arrancar la puerta.